Kontrakoa saltzen badigute ere, langile klasearen denbora librea klase borrokaren logika politikoak zeharkatzen du. Izan ere, gizarte kapitalistan denbora librea lan indarraren erreprodukziora bideratuta dago. Hau da, aisialdiak eta soldatapeko lanak elkar elikatzen dute burgesiaren gizartean. Ez soilik langileontzako deskantsurako momentua delako. Denbora librean dena delako behar sozial, kultural, hezkuntzazko eta abarrak ase behar ditugulako. Ondoren soldatapeko lanera itzuli ahal izateko. Baina behar horiek asetzeko eredua, mundu ikuskera kapitalistaren baitakoa denez, aisialdi eredu burgesak jendarte kapitalistaren balore eta jokaerak erreproduzitzen ditu. Arduragabetasuna, lokalismoa, individualismo burgesa, arrazismoa, matxismoa eta abar luze bat. Gainera, aisialdiaren egituraketa burges hori proletalgoaren gainean oinarritzen da. Uda horren adibide argia da. Burgesiaren eta klase ertainaren oporraldia, oro har, proletariotzaren esplotazioaren gainean oinarritzen delako, eta horren zati handi bat gazte proletariok pairatzen dugu. Udako aisialdia batzuentzat da aisialdi, gazte proletario askorentzat berriz esplotaziorik eta merkeena. Aisialdi eredu burgesaren kritikarekin batera, kultura komunistaren eraikuntzarako baldintza politikoak sortzen joan behar dugu. Dominazio burgesaren aurrean antolakuntza komunista.